Kaixo, ni David Pena naiz, galiziarra naiz, orain dela 8 urte ona iritsi nintzen, Lasarte horiara, baina A Coruñan jaio nintzen. Hemen Euskal Herrian etxean 2 hizkuntzetan egiten dugu, nire alabarekin galegoz eta gero euskaraz. Nire lehen harremana euskararekin gogoratzen dut A Coruñan bizi nuela eta hori zen justu ni mugimendu kulturalean sartuta nengoen, hizkuntzaren alde, galegoaren alde, eta nire lehenengo esperientzia zen Oskorrirekin. Jardunaldi kultural bat antolatu genuenean eta besteak beste Oskorri zegoen, parte kortatu deskubritu nuen. Eta de hecho nire lehenengo esperientzia kontzertu zuzenean euskal musikarekin Joxe Ripiau zen Galizian. Gaur egun nire egunerokotasunean ia dena euskaraz egiten dut, saiatzen dut egiten. Nire lehenengo hitza da beti euskaraz, bai Zabaletako kuadrillarekin, baita ikastolan ere, lantokian, esango nuke ia dena euskaraz egiten dudala bai. Gure etxean egiten duguna da dena euskaraz, eta nire kezka da nire alabarekin mantentzea galegoa, orduan jaio zenetik bakarrik galegoz hitz egiten dut berarekin, bestela ez badu hitz egiten galegoz nirekin galduko du, zen nire familia osoa Galizian dago. Hona etorri nintzenean, lehenengo gauza zen Aekara jutea. Eta nire izena eman nuen Aekan, egon nintzen 3 urte nahiko intentsiboak, astean 4 egun ikasten, eta gero lanarengatik utzi behar nuen, eta justu hasi nintzen berriro ega ateratzeko, baina azkenean ez nuen aurkeztu azterketara, baina hau da nire hurrengo erronka, jarraitza euskaltegian eta saiatzea ega ateratzen. Euskaltegiko esperientzia mundiala izan zen niretzat. Nire lehenengo kuadrilla justu Aekakoa zen, nire lehenengo laguna ziren katalan bat, portugues bat, eta ni badirudi un txiste. Baina oso oroitzapen politak dauzkat, eta beraiekin harremana mantentzen dut. Uxue Loinaz nire irakaslea zen, oso oroitzapen ona daukat berarekin, gero baita ere Olatzekin. Egia esan oso esperientzia polita eta emankorra izan zela, bai. Sortea izan nuen bere garaian, hona etorri nintzenean, zen nire ingurua oso euskaltzale da, eta horrek asko eman zidan nik ere baloratzeko euskara, eta orduan askotan horri buruz hitz egiten dugu, zer ari da gertatzen hizkuntzarekin, zer gertatuko da gure seme-alabekin eta hizkuntzarekin, hori oso presente daukagula. Euskara gure bizitzan eta gure egunerokotasunean esango nuke bai. Euskarak dena eman dit hona etorri nintzenean. Euskal Herria ulertzeko, herri baten arima, herri baten idiosinkrasia, herri baten pertsonalitatea ulertzeko eta ezagutzeko ezinbestekoa da hizkuntza jakitea. Galizian, Kastelau, gure politiko eta idazle unibertsalena, idatzi zuen behin, se somos galegas, galegos por obra e gracia do idioma. Eta nik esango nuke hemen igual dela. Euskal Herria sentitzeko eta Euskal Herria ulertzeko euskara hitz egin behar dugu. Bapatean behin, urteak pasata, goiz bat esnatu nintzen, euskaraz amets egin dut, Bart. Eta niretzat zen oso esperientzia polita, eta orduan pentsatu nuen, pixkanaka ja normalizatzen ari naiz, ni euskararekin. Behin gertatu zitzaidan denda batean, hori nire lehenengo hitza euskaraz,
eta gogoratzen du zerbitzariak nola, dendariak nola esan zidan, no entiendo, no soy de aquí. Eta nik erantzun nion, yo tampoco soy de aquí. Eta orduan galdetu nion, de donde eres? De Iruña, de Pamplona. Digo, begira, ni A Coruñakoa naiz, Galiziarra naiz, eta esfortzuak egiten ditut, posible da ikastea. Nik orain, nire alaba ikustea, berarekin hitz egitea, eta ikustea zein ondo hitz egiten duen, niri posa ematen dit hori ikusteak. Claro, gaur egun oso zaila da, YouTube, telebista, bombardeo mediatikoa gazteleraz ikusten dugu, hizkuntza hegemonikoa da, eta orduan beti esaten diot garrantzitsua dela gure hizkuntzak mantentzea, eta galegoz eta euskaraz, kasu honetan euskaraz hitz egitea, eta hori altxor bat dela, saiatzen naiz hori barneratzen, eta alde horretatik, lan txukun egiten ari garela etxean berari transmititzeko horrelako baloreak. Orain dela igual 4-5 urte, normalean juten ginen Gurasolandiara usiarekin bai. Jolasteko euskaraz, euskara normalizatzeko umen artean eta guraso batzuentzat, agian Gurasolandia da esparru bakarra sozializatzeko euskaraz. Orduan garrantzitsua da beraientzat eta garrantzitsua da guretzat gu nahi badugu euskara bultzatzeko eta zabaltzeko, guk ere pixka jarrera militante bat izan behar dugula beste gurasoekin.